Gotxu, ja eguna azteko. Rubia Salarekin beti jartzen zaigu pozik urduri eta gogoz gure umetxoak ikusteko. Ez da, Mari Domingi, bai, beti gaude urduri, baina guk beti esaten dugu, urduritasun plazenteroa da, azkenean gustatzen zaigu hori da. Gu ere gogotxu, lehenengo aldi izango balitz bezala, eta bai, baina oso prest. Oso prest, ez da dira inork eskatu helduko garelako txoko guztietara irakurri ditugu gutun guztiak eta inorrek oraindik baldin badauka eman diezagula gaur eta helduko ere bai heldu beharrekoa. Bueno, pantaiak, bideo jokoak, hori da gehien eskatzen dutena, baina gero badaude sorpresak, adibidez, badaukagu txiki batek eskatu duela osasuna amamarentzako, amama gaixo dauka, eta holako gauzak ere guk eskertzen ditugu asko, eta gero denbora, kalitatezko denbora gurasoekin pasatzeko, guraso asko lanpetuta daude, eta txiki askok paskatzen dute gurasoekin gehiago egotea, eta desio horiek ere betetzeko gogoekin gaude. Askotan ukitu ezin diren opari horiek dira honenak, eta gozaiatzen gara horiek ere bai ekartzen. Eta eskuz egindako gauzak, eskuz egiten direnean gauzak hor denbora badago, energia badago, intentzio badago, sortzen ari zaren horretan, eta gero beti esaten dugu, asko jota, 3 opari. Bat, noberaren kapritxitoa. Bigarrena, partekatzeko beste norbaitekin, jolasteko lagunekin. Eta 3. gutxien daukan horri oparitzeko. Gauzak zelan dauden ikusita, lasaitasuna eskatzen dugu, une bakoitza arnastea, orain presaka gabiltz alde batetik bestera, ez ditugu uneak arnasten, ez da Mari Domingi, eta hori nahi dugu, lasaitasuna behar dugula, eta batzuetan triste gaude, eta tristura luze geratzen da gure barnean, eta laguntza eskatzea oso garrantzitsua da. Horretara animatzen dugu jendea, ez da, Mari Domingi? Bai, eta ez daitezela kezkatu, neguko pertsonaia gara, neguko zehostiziokoak, eta karriko dugu etxeak berotzeko eta bihotzak berotzeko ikatz hori, eta egunak luzatzeko argia, eta ez bakarrik eguna, baizik eta barneak pizteko argi hori, eta argi horrekin ondokoak ere piztekoa.